Κάποιοι σχολά βούλια Ιταλία, η τσίτα την καρά τα γόνα θεατέα. Ο Ταϊβάη, η Γάλλη, παλέ στην αδερφία δεν κοντά η Ιταλία, έπαιρνε παιδικό έρασοα, σολαστέα γάι, πολιτικά τη βασά τη γέννη φρενό αχαρτέα ή το σκοτώρα. Ο Ρέβατη, βούλια Ιταλία, η σύγκριση του Διεγού, Ισραήλ, πολιτικά η Τσέλιονε, καϊτσάκεν, αργιβά δεν άντε σαν τελά, Eta horretaz gain etorritzatela Israelekin dituzten harreman guztiak, bai politikoak, bai kulturalak, bai pilotakoak, bai komertzialak. Gure agintariei eta zigor ekonomikoak, komertzialak eta politikoak ezarri behar ditu Israeleko estatuak Palestina herriaren giza eskubide eta nazio eskubideak errespetatzen ez dituen bitartean. Bestela, gure gobernuak konplize izaten jarraitzen du. Gure alkamarikoei premiazko eskaria egiten diegu. Israeleko akademikoei boikota egitea, Israeleko akademia isolatzea, bai foroetan, bai nazioarteko elkarte eta jarduera akademikoetan. Israeleko instituzio akademikoak zapatu hutsa honen konplizeak dira, Israeleko politikarekin bat egin dutako. Datozen produktuak ez erosteko. Eta ez da ere Israeleko kapitala dituzten edo Israelen indefinitzen dituzten tepe enpresak ere. Palestinako berren gizat balde desberdinek bultzatuko nazioarteko boikot kampaina bat da hau. Eta denok batera, lan honetan aurrera jarraituz gero boikot kampaina honekin etekinak lor ditzazko du. Palestinar herriarekin bat egin dugu. Gure elkartasuna adierazi nahi diegu, beraien sufrimendu eta beraien borrokan ere. Gure konpromisoa adierazi nahi dugu Palestinar herriarekin. Eta gure eskuetan dagoen guztia egin dugu adierazi nahi dugu ekialde ezinean justiziako bake bat lortzeko bidea. Palestinos, porque como estamos diciendo y gritando, no es una guerra, es un genocidio. Es que el casco de Torchagatik, de Tadie Bon, datos en Molisa, sí. Es que el casco, muchas gracias.